Zarauzko udalak parte hartzeko prozesua abiatu du berdintasun plan berria definitzeko. Udalaren bigarren berdintasun planak 5 urteko iraupena izango du 2010-tik 2014ra. Joan den astean egin zen lehenengo bilera Zarauzko berdintasun kontseiluarekin, hasierako ekarpenak jasotzeko. 20 emakumeek beren iritzia eman zioten planaren diseinuaz arduratuko diren Elujar aholkularitzako kideei. Udazkenean, gaikako bilerak egingo dira berdintasun kontseiluarekin eta beste herriko eragileekin planaren helburuak eta ekintzak osatzeko. Emakumeen egoerak, beharrak, interesak eta espektatibak kontuan hartzea izango da planaren helburu nagusia, baita emakumeen eta gizonen aukera berdintasuna sustatzea ere bizitzaren arlo guztietan. Hori dela eta lehenengo bilera berdintasun kontseiluarekin egin zen. Hezkuntza, kirola, kultura eta hirigintza dira besteak beste aztertu behar diren esku hartze arloak. Ingurumenak, osasunak, enpleguak eta gizarteratzeak ere beren atala izango dute aurten definitu behar den planean. Parte hartzeko bilerak udazkenean antolatuko dira, irailean eta urrian, eta bertan esku hartze arlo guztiak aztertuko dira, banan bana. Bilerak irekiak izango dira eta interesa duten herritarrek bertan parte hartzeko aukera izango dute. Bilerak noiz eta non egingo diren, irailean komunikabideen bitartez plazaratuko da. Hala eta guztiz, informazioa zuzenean jaso nahi dutenek mezu elektronikoa bidali dezakete berdintasuna@zarauz.org helbidera, edo udalaren berdintasun arlora dei dezakete 943-0051 telefonora deituaz. Martxan da beraz, Zarauzko berdintasun plan berria sortzeko prozesua.